Bueno, kaixo, eguerdi on guztioi, mila esker ona etortzeagatik. Eta, bueno, hasteko lehenik eta behin aurkezpenarekin aurrera jarraitu baino lehen, hiru epaimahaikideak aipatu behar dira, zer haiek hartu dute, bueno, kuadro guzti hauek edo, aukeratzeko lana beraz, Txalo Bero bat ere beraientzat, Aitor Etxeberria margolaria, Luis Laskurain eta Barbara Estamerentzat. Sari barreketarekin hasi baino lehen, bueno, ba, Urretxuko zinegotziak hartuko du hitza, Itziar Izagirrek. Txalo Bero alderetza. Eskerrik asko ona etortzagatik. 26. Urte horren aspatzen du ba, gaur, ez? Sariak eman behar ditugun sari hauek, tinturako sari hauek, eta bueno, gu, gauza gutxi daukagu esateko, zorion du parte hartzaile guztiak, felicitar a todos los participantes y sobre todo pues, felicitar a los que han ganado y esperar que sigan participando en futuras ocasiones. Zorionak irabazlei eta espero dugu ba, datozen edizioetan ere ba, parte hartzea. Besterik ez. 44 lan aurkeztu dituzte, baina hiru sarietatik 17 izan dira erakusketarako aukeratuak. Orduan haiei ere aipamen berezi bat egingo diegu. Aretxabaletatik Gurutze Mujika Arizmendi dugu Larrarte lana aurkeztu du. Berak, beratza deretxano bat. Bestetik Santiago de Compostelatik, hau La Coruñatik dator, Urrutitik dator, Alfredo Sarandeses Lizarazu, Paseo Ormaiztegi izeneko lanarekin. Magalonetik, Ciudad Realetik, hau ere Urrutitik dator, Laura Medina Solera, de la serie Desconectados izeneko lana aurkeztu du berak. Kolon izeneko lanarekin ere, Alberto Sesma López, Koreiatik, Nafarroatik, bera ere, etorri da, beraz, Urrutitik datozte ere bai, erakusketara aurkeztu dutenak lanak. Maria Luisa Maestro Pelegrin, hau ere zu, hau Zumarragakoa dugu ditu, kasu honetan, set izeneko lana aurkeztu du berak. Silvia Pinda Eisero bat dugu beste parte hartzaile bat, Obelisko izeneko lanarekin, hau oso urrutitik, Bratislavatik, Eslovakiatik. Iker Rubia Ledorza dugu beste bat, Zumarragakoa bera ere, autorretrato izeneko lana aurkeztu dugu berak. Eta Zumarragakoa ere da Ramon Sánchez Alfonso Guardian izeneko lana aurkeztu dugu berak. Arrasatetik, Gipuzkoatik, Raquel Pérez de Arenaza dugu, aurrera bolie izeneko lana aurkeztu dugu berak. Eta Gipuzkoakoa, baina hemen kasu honetan Irunekoa, Miren González Goikotxea, Sikoko Margoa izeneko lana aurkeztu dugu berak. Erazpiarra, kasu honetan, Daniela Uribe Etxeberria Alustiza dugu, eta berak 14 kolore izeneko lana aurkeztu dugu erakusketa honetan. Kasu honetan, Nafarrokoa, Jusla Peñatik, horretik ere, Maria Gabina Urdiroz Pérez dugu, Paseantes izeneko lana aurkeztu du berak. Hemengoa, Urretxuarra, Roberto Rodanés dugu, El hecho de pintar izeneko lana aurkeztu du. Urnietarra, Gipuzkoa rebera ere, Frederik Gutierrez Barbe, La Ventana de Desmond izeneko lana. Gipuzkoako hiriburukoa, Donostiak akasunetan, Iker Andria Juaristi, Bauol izeneko lanarekin. Donostiakoa bera ere, Jon Pinillo Segurola, Ziklotimia izeneko lana aurkeztu du. Eta azkenik, Jaime Zamakola Esnaola, Mendaroarra, Tomi izeneko lana. Beraz, hauentzat guztiontzat ere, Txalo Bero bat, zer meritu izugarria. Ana Cabezas Reyes, Urretxuarra dena. Bigarren sariarekin jarraituko dugu, berak ere Itziar Arribe zinegotziak, Urretxuko zinegotziak ere banatuko du. Saria, kasu honetan, Txema Rodrigo García, Madrilera da, Baldemorora. Berak, 450 € eskuratu ditu, eta lana ikusten zaitu TVO du izena. Zorionak, Txema, felicidades. Eta azkenik, lehenengo saria, enguste esperotakoa, garaiea, Biki Badillo, Zumarragako zinegotziak, manetuko dio saria, 600 €, Eduardo Alsasua García dizan. Aquí hace poco exponiendo y bueno, igual un poco lo que dije.
la verdad es que me parece muy importante, ¿no?, el apoyo que se da a la pintura y a la cultura, por ejemplo, con este premio, ¿no?, y que animo a que se siga apoyando. Que es importante, ¿no?, porque es un premio, pero que luego esto, por ejemplo, para mí me, pues me permite seguir pensando en otros proyectos. Entonces no se queda solo aquí. O sea que gracias. Erakusketara hurbildu nahi duzuen guztioi, ikusten dituzuela kuadro hauek, gaur bertatik ekainaren 28ra bakatu, astelenetik igandera, arratsaldeko 5:30-8:30. Eta saritu gabeko lanak ere bai, Urretxukoa Hizburunea Kulturetxean ere jaso ditzakezuela, uztailaren 7-15 bitarte. Eta besterik gabe, bueno, nire partez, mila esker, ono hurbildu zareten guztioi, eta, bueno, ba, parte hartzera ere animatzen zaituztet urrengo ediziotan, ze pena merezi du horrelako kuadro hauek ikuste, artista batzu zarete guztiok. Beraz, zuentza guztiontzat ere txalo bero bat, eta... eta, bueno, bukaera bateko, Biki Badillo, Zumarragako zinegotziak hartuko du hitza. Bueno, bukatzeko, bueno, a mí solo me queda dar las gracias a los participantes en este concurso, felicitar a los ganadores, y coger un poco lo que me ha lanzado Eduardo, creo que es tu nombre, ¿verdad? Pues que los dos ayuntamientos pensamos seguir potenciando, implicándonos en este tipo de eventos relacionados con la cultura y la pintura. Evidentemente, pues para que los artistas locales y no locales tengan ese aliciente. Y nada más.